Kaixo eta ongitorri jakindunera. Gaur, isotopoen buruzko ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa horrela dio. Zilarraren masa atomikoa 107,87 gramo mol bakoitzeko dira. Bere isotopoen masa atomikoak 107 gramo mol eta 109 gramo mol dira, eta egin behar duguna da kalkulatu isotopo bakoitzaren ugaritasuna. Lehenengo eta behin, dakigun datuak ipiniko ditugu. Dakigu, zilarraren masa atomiko totala 107,87 dira. Lehenengo isotopoaren informazioa bakarrik dakigu bere masa atomikoa. Hau da, 107 gramo mol. Eta bere ugaritasuna ez dakigu. Eta bigarren isotopoaren informazioa ere bakarrik masa atomikoa da. Hau da, 109 gramo mol. Eta bere ugaritasuna ez dakigu. Orduan, dakigu informazio honekin erabili behar dugun formula beste bideoan ikusi genuen dela. Atomoaren masa atomikoa, lehenengo isotopoaren masa atomikoa bider bere ugaritasuna gehi bigarren isotopoaren masa atomikoa bider bere ugaritasuna dela, eta hau guztia zati 100. Bakarrik bi isotopo dauzkagulako. Orduan, nola ekin aldugu, hau dakigu, eta hau ere dakigu. Jakin nahi duguna da hau eta hau. Orduan, adibidez, ipin aldugu lehenengo isotoparen ugaritasuna isa bezala, orduan hau gure inkognita izango da, eta jakiteko bigarren isotoparen masa atomikoa dakigu bakarrik bi isotopo badira, portzentaien gehiketa 100 izan behar dela. Orduan, bigarren isotoparen ugaritasuna 100 minus isa izan behar da. Orduan, hau jakinda, hau ekuazioan ipintzen dugu, hau da, 107 bider isa gehi 109 bider 100 minus isa, eta guztia zati 100, eta hau izango da berdin 107,87. Hemendik isa banakatzen baduzue, geratuko da isa 56,5 izango dela. Hau da, lehenengo isotopoaren ugaritasuna 56,5 izango dela. Eta bigarren isotopoaren ugaritasuna kalkulatzeko egin behar dugu 100 minus 56,5. Orduan geratzen da 53,5 dela. Orduan, hau da bigarren isotopoaren ugaritasuna, eta hau lehenengo isotopoaren ugaritasuna. Eskerrik asko ikusteagatik, gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.